Ni oindala 5 urte hasi nintzen, lehenengo sektorean lan egiten, nekazal munduen, komertzio batetik netorren, nik Bilbon iten eban lan, komertzioa itxi egin zen eta langabezian geratu nintzen. Orduan, momentu horretan, ni irukien amana zenez, nire irukiek 2 urte zituzten. Eta oso zaila ikusten neban, lan berri bat pilatzea, beraiek behar dituzten ordutegiekin aurrera egiteko. Orduan, kontutan izan neban, amama bendejera izan zala, eta beti familian hortuan ibili garela, eta konturatu nintzen, amak zeuzkala lur batzuk momentu horretan libre zeundenak, eta preparan eban esplotazio bet, eta bertan egiten dut alde batetik karakolan biberoa eta beste alde batetik nekazaritza ekologikoa. Ni uste dut oso garrantzitsua dela nekazal munduan emakumeak erakustea, jakitea guk hemen gauzela. Lan pilo bat iten dugula, umeak azbe batzuk ibilten garela eta ez dela ikusten emakumean lana. Eta hau nitzako izango da aurten, baina ni danantzako dala modulez hartu dut. Ni etorri naz, baina benetan, gora emakumeak eta aurrera danak, benetan.